gatazka hau! Nire burua bikoiztu beharko dut asteburu honetako ekintza guztiez gozatzeko. Larun batean, biodantza tailerra Luiaondon. Amurrion, escape rooma. Orozkon Gorbeiako altxorra, kultura eta gastronomia ekitaldia. Laudion, tokiko azoka, jolazak eta sukaldaritza tailerra duzue. Artzinegan, kolas tailerra. Arezketa ikastolan lehenengo promozioko ikasleen jaia. Arcos de Quejanan, un nuevo sueño ekitaldia. Zoriako txokoan, Aiarako euskararen asteburua. Amurrion berdintasunaren aldeko tailerra. Laudion, Carlos Bertran formula bateko adituaren hitzaldia. Eta aurrentzako sorgin zapatuak. Artzinegan, 20. mendeko moda desfilea. Igandean, Asasamen buru osasunaren aldeko 5. martxa. Laudion, autodefentsa feministako tailerra. Urduñan, La Cuadri del Ospi elkartasun festa. Amurrion kultura artekotasun kafeak eta Arespalditzan igande arratsaldeak familian. Gogoratu, hauen eta zinema zein antzerki hitzorduen infoa aiaraldea.eusen duzuela. Eta aipatutako agenda hitzorduen artean, zeintzuk dira zure gogokoenak?